Ongi etorri Europako herrien parkera, Gernika Lumoko bihotzean. Natura, artea eta kultura elkartzen diran lekua da hau, ibiltaldin ahaztu ezin bat eskaintzeko. Gure ibilbidean, sarrera nagusian hasiko dugu. Hemen, lorategi klasiko batek ondo etorria ematen deuzku, gelditu eta arnasa hartzera gonbidatzen gaituen bidezidor zainduekin, iturriekin eta bankuekin. Ekialderantze jarraituz, Euskadi Atlantikoko ekosistemak aurkituko doguz. Errekasto batek parkea zeharkatzen dau eta ahatez betetako urmael batean itsasoratzen da. Hemen gizakien eta naturaren arteko harmonia agirikoa da. Humboldtek ingurunean zuzenean behatuz eta esperimentauz ikasteko dauen ikuspegia gogorarazi alda. Azkenik, atzeden lekura iritsiko gara, aretzez eta pagoz inguraturik. Arteak, naturak eta hausnarketak bat egiten daben leku bat. Bidezidorretik goazela, pentsa daikegu, Gerard Barrek proponi duten eban legez, artean ez dela bakarrik ikusten, baizik eta eraldatu egiten gaituela. Ingurunea pentsatzera eta sentidutera gonbidatzen gaituela. Hemen, lorategi zainduen eta iturri lasaien artean, bisitarian obraren parte bihurtzen da, eskultura eta txoko bakotxa esperientzia sentsorial eta hezitzaile gisa biziz. Txigidaren eta murren eskulturetara iristean, Willem von Humboldtek gizabanakoen hezkuntzari eta garapen integralari emoten eutxan garrantzia gogoratzen dugu. Naturako obra, irudi eta forma bakotxak munduagaz eta geure buruagaz dugun harremanaz hausnartzera gonbidatzen gaitu.
Iparralderantz, bi eskultura emblematiko aurkitu al ditugu. Eduardo Txillidaren lanbikaina, Euskal Herriaren etxearen ikurra, eta Henry Murren eskultura, gizakiak babesa behar dauela gogorazten dauena. Ekialderantz jarraituko dugu. Pagoen, aretzen eta arteen artean, Urmael batera izurten dan errekasto bat agertzen da. Bertan, ateak lasai uger egiten dabe, lasaitasun eta bizitza naturaleko ikuskizuna eskainiz. Europako Herrien Parkea ez da soilik berdegune bat. Natura, artea eta historia aurkitzen diran txokoa da. Gernika Lumoko edertasunekin eta espirituagaz lotzen gaituen lekua da.